Seigarren mailan, naturreko liburuan, 34. horian, argazki batean. 8 bat, urteko ume bat, eserita komunean, kaiatzita azpian. Kaka erregular, kiegikea, ona da, ona da, ona da. Kaka erregular, kiegikea, ona da, ona da, ona da. Hau da, gogoratzen dudan bakarra, eskolate. Gogoratzen dudan bakarra, eskolate. Non, ote lagune hori orain, jakingotezun noiz bai, nileka umeka gaien ikusiko zutela. Gurasoek nola hostias onartu zuten, euren semea horrela ateratzea. Kaka erregular, kiegikea, ona da, ona da, ona da. Kaka erregular, kiegikea, ona da, ona da, ona da. Eta ezkondu ote da, ondo libratuko ote do. Ze ote da? Dentista, ala independentista. Nola da posible, ikoi horren ondo gogoratzea. Hau seinale bat da, zuentzako dudatezu bakarra. Zera da, kaka erregular, kiegikea, ona da, ona da, ona da. Kaka erregular, kiegikea, ona da, ona da, ona da. Badaki, kriston mezu ez dala,